Guk uztailean aurreikusita geneukan ja protokolo bat, protokolo basiko bat, eta ez dugu asko aldatuko orain momentu honetan, ezer apenas aldatuko. Baina bai, hain zuzen ere Eusko Jaurlaritzak pasadan astean egin zuen interbentzioaren arabera, eta han jarri dituen diretrizen arabera, bai aportazio bat izan dela, izan ere ez genekien zein izango litzateken balizko positibo baten aurrean zein jokabidea. Nola zan azken batean protokoloa, ez da? Eta argi dago, diretriz horietan, espazio bakoitzean, alegia, gune bakoitzean bilatu beharko dugula horretarako leku egoki bat, bigarrena, badagoia pauta batzuk nola harremanatan jarri ambulatorioekin edo ospitalarekin, edo osasun solaskidearekin, etxe barruan eduki beharko dugu interlokutore bat bakarra hori dana tratatzeko, eta gero baita ere nola zaindu bakoitzaren diskrezioa, anonimatuare bai, gai horietan, alegia, osasuna eta hezkuntzaren artean nola lotzen ditugun gauza hauek. Beraz, alde hortatik, badago protokolo egoki bat, eta, espero dezagun, aldan gutxina erabiltzea tokatuko zaigu, segurasko, ikasturtean zehar, baina ikusiko dugu jaber, kontingentzio honen inguruan nola aktibatzen dugun gure plana. Regla basikoak oso sinpleak dira. Etxetik erten behar denean aurra, kalenturakin dagoen, daukan gorputza gaizki, gutxieneko gauzak nola bitere zaindu behar da. Beraz, ikastola etortzen denean gutxieneko protokolo hori bete. Bigarrena da, maskarila erabili behar duela, hori argi dago, musukua jantzita etorri behar duela, eta berarekin aurre hezkuntzan bereziki etorriko da aita, ama, aitita, mama, edo etorriko da beste pertsona bat, tutoren bat etorriko da. Pertsona hori sartu daitekela barrura, gure espazioetara, baina baita ere osasun neurri horiek zaindu beharko dituela. Sartu orduko eskuak garbitu beharko ditu, gutxieneko zaintza horri, kasu inbarko die irakaslek eta bertako arduradunek gune bakoitzan prestatu duen oharrak, eta aldi berean guk ingo duguna da taldeak antolatu egoki, gure konfiantzaren pedagogia aurrera eraman izateko, eta aldi berean ere ingo duguna tarten eten batzuk, eten temporal batzuk, alegia umek pasatzen dutenean denbora bat aktibitate batean, toki espazio batetan, aterako ditugu aire librera, gela horiek edo espazio horiek aireztatu ingo ditugu, eta nola baitere sistematizazio bat ingo dugu. Gure helburua lehenbizi da, gure aurrak ohitu daitezen, osasun neurri hauekin, gurasok ohitu daitezen, eta gizartean nahi duguna da baitere inpaktatu, hain zuzen ere, neurri higieniko hauek, osasun neurri hauek orokortu ditzatela, ezta? 12 eraikinetan gaude, eta horrek posibilitatzen digu 12 toki horietan adinen arabera, metodologiaren arabera, eta kopuruen arabera nolabait neurri modu batekoak edo bestekoak egiten. Irakasle gehiago kontratatuta ere espazioak handitu inbar dituzu. Eraikinak ezin dira handitu. Obrak sartzen zereanean behar dituzu gutxienez hilabetek hori egin ahal izateko. Imposible da, beraz hori ezinezkoa da. Eta mila irakasle kontratatuko direla nik ez dakite zuzena izango dan, kasu puntualen baten edo bestean beharko dute, baina ez dituzte hori danik nolabait irtenbidea. Irtenbidea gehiago dago, bestera bateko soluzioak ematen, gaur egun dauzkagun baldintzata.